aizegetxo sariekin lortu nahi duguna e, urtelo bezala da herriko kultur erragileak, herriko kultur bizitza hori balorean jarri, e, pasaen urtean destakatu egin direnak kultura mailan errekonozimentu egin beraien eta e, pentsatu izan dugu bosgarren edizioa izanik behar bada hautagai gitziago izango zirela bosgarren edizioa dalako ez da horre izan Eh, are gehiago, berroitan malago eta izan dugu aurten, hainbat eh, arloetan adituak eta beriztuak, eta asko ere zaiago izan da, lau emakume zuzaturiko eh, paimai batetan, batera batentzat, e, eh, artean, ba, irabazleak edo saridunak aukeratzea. Esan behar dago baita ere, gazteen artean ere autagai gehiago izan direla, herriko kulturera gileak eta herritarrak eurek baita ere